Gaztia da, 15 urte ditu, baina dagoeneko biolinakin ederto moldaketan da Beñat Azkargorta Aranzabal. 4 urtekin hasi zan Bergarako musika eskolan, eta han jarraiketan dau ondio pe. Biolinaz gainera perkusioa ikasten be badabil egun. Galiziako Galizia Fidel elkartiek argitaratu berri dauen A Canteira diskoan parte hartu dau. Han dau jasota Begoña Ribo biolin jolearekin eta Hugo Franco gitarra jolearekin batera grabatu hauen Haurtxo Polita Pasodoble de Paulino izeneko pieza bikoitza. Arragoa musika taldeko kidia da, haren ama Amaia Aranzabal, Lauri Azkargorta aitxa eta Jokin anaia be taldekideak dira. Laurek Bergarako Elosa Sanz familiarekin batera osaketan daue folk musika oinarri dauken taldia. Politxa biolina, hau da zure lehenengoa? Bai, lehenengo Jokinek nire anaiak erabili zeban, bera zaharragoa danez, ba, bera hasi zan lehenhau, eta segitxuan pasau zoztan, bai. On ja beste batekin handixo ibiliko Hombre, bai. ezta? 10 urte zenitzuela, fan zina lehenengo aldiz, Galiziara, Galizia Fidel elkarteak antolatutako kanpalekuetara, eta harrezkero 4 urtetan uste dut fan zaela, eta handitxek urten dau disko honek, ezta? Bai. Ba, hasi nintzen, ba, ama lagun batek eta bestiak esan da, ba, haura existitzen zala, eta han joan nintzen ni ez nekixen ze zan bez, ez nekixen nun neuan. Eta ba, hartik ez dut urte bat bez galdu, pandemiakin eta hala eta be, ahal izan dan dana jarraittu dut juten eta ba, halako baten bota zeuzkon holako proposamena 10. urteurrenagaitxik, eta ba, bueno, hor joan nintzen. Eta kanpalekuen parte hartutakoek orduan grabau duzu egun, hor Bai, hori da. Aukeraketa bat. Bai, izan zan, ba, bueno, izan behar zinan hor, ba, sozio, ba, elkarteana, edo bestela, 4 urte eraman behar zituzun. Eta danak galiziarrak eta euskaldun bat, eta bai. Agertu zen euskaldun bat, bergarar bat. Bai, 10 urtekin, San Simon Islan. Bai, bai. Baina ambientia da, ez dakit, dana gain igualak, baina ezberdinak momentu berian. Eta, no sé, goizetan esnatzen zanetik ja klase batzuk, baina gero daukazu atzaldia libre, edo entsaioren bat edo, baina gero han zare lagunekin, daukazu irla dana zuretzan, daukazun tokira jun zeinke. Baina da musika kanpaleku bat, ez? Bai. Orduan, esaten duzunean klasiak, ulertzen dugu, zeure kasuan biolin klasia jasotzen dituzula. Bai, da hiru instrumenturako gitarra, txelo eta biolin. Ados. Eta, ba, bueno, gero nivel ezberdina dare. Ze hor ez dago partitura bat, bez. Jo totzu eta zu belarriz harrapau biozu kantua. Orduan poliki poliki zoiaz, eta ba, segun harrapatzeko daukasun azkartasuna edo, zoiaz nivel batera edo bestera. Nivel horrek guztiz libre dia, osea, lehenengo egunean aukeratzen zu bat, baina erdixan alza igo edo jaitsi. Aurten fateko asmoik? Bai, bai, bai. Bai, Ja, inskripzioa eta eginda eta, Ah, ja, ja, izena emon duzu. Ja está, ja está, dana eginda, bai. Eta onartu zaitue. Bai, bai, bai. Bueno, bueno, ez da gutxi, ez da gutxi. Eta diskora bueltatu gaitezen, bueno, hemengo kantu baten, zeuk parte hartu duzu, casting bat egin zeuen aurretik, ez da, Bai. modu bateko casting bat. Gero zelan joan zan grabazioa edo Jo, ba, oso ondo, ze hasieran ni pentsatzen, ba, bueno, ba, Bergaratik bidali bazian bideo batzuk, eta ni Bergaratik bidaltzen, ba, ez nean espero ez itzen hartuko sostenik eta ez ebe. Baina halako baten, ba, bueno, esan zuzten baietz. Erantzuna jaso zuen baiezkoa. Hori da. Eta ba, gero egon zan kantuak aukeratzen eta euskaldun bakarra nintzanez, ba, bueno, gallegoa esan bakarra nintzanez, ba, euskal kanta bat sartzia eta Haurtxo Polita sartu neban, gero gallega batekin eta joan ginen joan zen urteko Aste Santuan ara, Galiziara, eta han grabatzen eta. Esperientzia polita. Bai, oso politxa, oso politxa. Hemen talde baten be parte hartzen duzu, Arragoa taldean, eta kuriosua da oso, ba tartean zure gurasuak eta zure anaia be hor dauelako, eta beste familixa bat, bueno, ezaugarri bereko familixa be bai. Zelan sentitzen zara halako talde baten? Ba, ez dakit, oso guai dago, ze azkenean etxean gurasoekin daukasun harremana eta gero holako talde baten juntatzen zanean oso ezberdina da. Jarraitzen dute zure gurasoak izaten, baina ez dakit, azkenean, hor itzen dan ambientea eta askoz, osea, ematen dana gala lagunak, beste familixako gurasoak eta alabak be bai, ba, laguna dauzkogu txikitatik, eta ez dakit, talde barruan ez dago hainbeste ama Hori da. seme edo Bakotxa bere rola eduki badako neurri baten, baina esango duzu danak taldekide. Hori, baina hori asko aflojatzen dala. Ados, rol horrek. ados. Eta folka, musika zeltiarra, horixe da, zuri gustatzen jatuna, joten dozuna behintzat bai da hori. Bai, jote dutena, ba, bueno, musika askoan eta klasikoan aparte, ba, hola hobi bezala, ba, jote dugu musika folk irlandesa, eskozesa, bueno, gallegoa bai, Eta hola. Eta bestela musika klasikoa esan duzu, bai, Bai. musika eskolan bazabitz. Bai. Zenbat ordu sartzen txozu zuk, egunero ez, baina astero biolinakin? Astian bastante. Ordu batzuk, ez zabiz orkestan be bai. Bai, dago orkesta, soka talde baten, eta ba, danakin, ba, bueno, ahal bezala eramaten dut. Eta gero kuriosidade daukat, ez dakit, bueno, musikia holan kaskotatik entzuteko itxuraik badakotzun, baina holan, Beñatek kalin ikusten bu, kaskuekin musikia entzuten, zeukiko dau. Ba, a ber, ni musika gustoko, ba, generalian dana daukat. Entzuterako momentuan Queen entzute dut asko. Ba, beitu. No, etorkizuna zela ikusten duzu, musikari ikusten duzu zure burua? Bai, nik nahiko nuke, ba, bueno, oin momentuan daukadan etorkizun idea hori, gustatuko jatena izatea, ba, biolin irakasle edo antzekon bat, biolinakin beti, eta ba, gero ez dakit, musikoterapia edo inguru hortatik zeoze jo bai. Segituan kantu bat, eskainiko duzu, eta politxa da kontatzia, zeuke sortutako, kantua dala, zeure amarekin batera, ontxe eskainiko duzu, eta oker ez banabil badator gainera, kaixo Amaia. Zeuek sortutako kantua pandemian. Bai, izan zen, azkenean pandemian ja genden kokoteraino ezin zan ezer egin. Orduan, jaitsi ginen bixa garajera, eta claro, bixa batera joten, ba, ez dugu, normalian ez dugu joten, nola, ez bada arraguan edo. Eta esan ginen, ze eitzen dugu? Ba, kantu bat. Osea, hola izan zan dana. Sobretako politxa izan bi da, ez? Semiekin jotia, gozatzia. Ba, bai, azkenian ama danok ez, eta aitxak be bai, claro, pentsatu da iguala. Ba, semiekin konpartitzea denboria, ba, horrek ez dauka preziorik. Elkarlan handixa, esperientziaz aparte elkarlana dago hor. Lan handixa, momentu oso politxak, momentu ezain politxa be bai. Zela daukutzu, Arragoako agendia? Bueno, Arragoan eta kontzertuak itxen ditugu sobre la marcha, holan epe luzera, ze be, ze urtetzen danakin. Beti bai. Eta gero askotan topatzen ditugu guk, viajein bat edo bidaien bat edo behar baldin bou, ba, Elortza Sanzar familixiakin, ba, nora goiaz, ara, topauku zeo ze, venga, ba, Eta aprobetxatzen dituzu oporrak, bizun bitxarten joteko. Bai. Orduan, sobre la marcha, Ba, zeuen, kotxeko maleterua ikustekoa izango da, eh? Ah, bai. Zenbat instrumentu fango dien hor barruen, ez? Bai. Azken finean, ba, bueno, momentu oso onak eta ditugu, orduan, oporretan goizenean be aprobetxatzen Bai, han kanpineko partzelen eta Hori da. eta gero bat juntatzen jatzula eta bestia eta Benetan eskertzen edotzugu. Ama eta semia elkarrekin ikustia politxe dalako, eta bueno, eta era berian erakutsi dugulako, ba, hemen musika estilo asko egiten diela, eta musika eskolatan, lan asko egiten dala, eta gero ba, frutuak ikusten diela. Horregatik bixoi eskerrik asko. Zuri. Zuri eskerrik asko. Plazerra. Bai. Venga, ba, otera.